Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur ekainak 16 astelena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Leire Errandonearekin konektatuko gara. Leire Minaberri itzulpen beka irabazi du. Bekaren bigarren edizioa da eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Baina elkarrizketa honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1954ko ekainaren 16an, aulki elektrikoan 14 urteko George Stinney gazte afroamerikarra hil zuten Aebetako Hego Karolinan. Heriotz zigorra aplikatu zioten pertsonarik gazteena izan zen. 2 neskato zuri hiltzea egotzi zioten, naiz eta berak esan errugabea zela. Aulkia handiegia zelako mutikoarentzat Biblia baten gainean eseri behar izan zuten elektrokutatzeko. Ikerketa batek ondoren frogatu zuen errugabea zela. Urte batzuk geroago, 1956ko ekainaren 16an, Ho Chi Minh bisitan izan zen Donibane Loizune, Azkaine eta Saran. Vietnamgo behin-behineko gobernuko delegazioko kideek Frantziako gobernuarekin herrialdearen independentzia negoziatu nahi zuten. Gobernu hori ordea eratzeko zegoen eta bitartean egun batzuk igaro zituen delegazioak Lapurdin. Pilota partidak, itsasora ateraldiak eta bar denetik egin zuten. Frantziako gobernua eratu zenean, negoziazioak abiatu zituzten, baina ez zuten akordiorik lortu eta hilabete gutxira gerra piztu zen Vietnamen. Egun berean, baina 1976ko ekainaren 16an, Soweto altxamendua hasi zen Hegoafrikan. 10.000 ikasle kalera atera ziren Afrikaans kolonoen hizkuntza erdialdeko eskola hizkuntza izendatu zuen legearen aurka. Apartheidaren aurkako mugimenduen babesa ere izan zuten. Poliziak egun osoko istiluetan 200 gazte baino gehiago hil zituen tiroka Johannesburgon. Apartheidaren aurka mugarria izan zen. Eta bukatzeko 2018ko ekainaren 16an, manifestazio oso jendetsua izan zuten Iruñean Altsasuko gazteen alde. 80.000 lagun baino gehiago batu ziren Iruñeko kaleetan, azken hamarkadetan bertan egindako manifestaziorik jendetsuenean. Aste batzuk lehenago Espainiako Auzitegi Nazionalak 2 eta 13 urte arteko espetxe zigorra ezarri zien gazteei. 2016ko urrian Altsasuko taberna batean 2 guardia zibil eta haren bikotekidearekin izandako istilu batean erruduntzat jota. Manifestazioan justizia eza salatu zen. Ikus dezagun aste honetarako daukagun agenda. Asteazkenean, ekainaren 18an, ibilaldi gidatua euskeraz, sorginak izenekoa. Irteera San Nikolaseko portaletik izango da, arratsaldeko 5etan. Eta ibilaldi gidatua izango da, Irati Zurbanorekin. Zugarramurdiko Sorginen Museoko kolaboratzaile da Irati Zurbano Zuazu historialaria eta Aro Modernoko sorgin eiza handien ezaugarri diren salaketa, epaiketa, pira, tortura, erbesteratze, pobrezia eta marginaltasunari buruz hitz egingo dugu. Baita nola bizi izan zen hori guztia Nafarroan eta jazarpen horren lekuko izan ziren Iruñeko lekuez ere. Asteazkenean baita ere, Arrosadia liburutegi publikoan, arratsaldeko 6:00 irakurle taldeak Dublindarrak liburua izango du mintzagai. Irakurketa klubean Alfonso Zapikoz sortutako komikiari buruz hitz egingo da. James Joyceren Dublindarrak lanean oinarritutakoa. Ostegunean, ekainaren 19an, Oko Andre Maria plazan iluntzeko 8:00, kantu eta hitza programazioaren baitan Xendra taldeak joko du.
Zendra taldea uharten sortutako egitasmoa da. Egunerokotasunean musika konposatu eta elkarrekin jotzea gustuko duten 6 gaztek osatutako sorkuntza proiektua da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, oposizioak eta PSOEren barne ahotsek presionatutako exekutiboa bildu du Sánchezek. Gero eta gehiago dira alderdiaren barruan ezohiko kongresu bat eskatzen dutenak. Militantziaren botoa jasotzeko eskatzen diotenak ere ez dira falta. Argazki nagusian, minbiziaren aurkako martxako partaideak Ziudadelatik Gazteluko itzulirantz abiatzen dira. Honen titularrean, minbiziaren aurkako martxa. 3.000 pertsonak baino gehiagok hartuko dute parte Iruñeko lasterketa solidarioan. Grisa koloreko albistean, Auzitegi Gorenaren epai batek bidea ireki dio administrazioaren bitartekoen demanda oldeari. Goiko berrian, Israel eta Iran indarkeria espiral kezkagarri batean daude. Eskuineko aldeko berrietan, batetik Carlota Zigandak bere 3. titulua lortu du LPGA zirkuitoan. Bestetik, Marsillak adingabeak hartzeko zentroa berehala ixtea eskatu du. Azkenik jendetza berturatu da Aralarko Santutegiko ateen estreinaldira. Diario de Navarra egunkarian, titularrean, Koldok Zerdani Arenako esleipenaren berri eman zion itxi aurretik. Barkosen gobernuak 2017an sustatu zuten egoitzapen obra. Zerbinabarreko jabeak enpresei aholkuak ematen zizkien gobernuaren aurrean. Argazki nagusian, milaka lagunek 11etan hasi zuten lasterketa Ziudadelan eta zubia zeharkatu zuten Gazteluko itzulirantz. Argazkiaren titularrean, minbiziaren aurkako pausoak. Martxa solidarioak 3.000 pertsona inguru bildu zituen atzo Iruñean. Ezkerreko berrietan, Goikoan auzokideen aldarria Marsillan adingabeen zentroa ixteko. Behekoan, BGKek €1.000.000 baino gehiago kudeatzen dituzte Nafarroan proiektuetarako. Goiko aldean, batetik Aralarko San Miguelek ate berria du. Bestetik antzerkiko irakasleak Max sarien aurrean. Bukatzeko, Sergei Hernandezek irabazi du eskubaloiko txapeldunen txapelketa. Gararen titular nagusian, elako idazkari nagusi bezala berrautatua izan den Michel Lakuntzaren arabera, ez dago krisirik aurrez aurre jartzeko apostua egiten duten sindikatuetan. Argazki nagusian, 4 emakume Palestinako bandera heltzen. Honen titularrean, Bilbo eta Hernani Euskal Elkartasuna Palestinarekin. Eskuineko berrietan, alde batetik Naparraren familiarentzako arnasa 45 urteko bilaketaren ondoren. Beste alde batetik turismoaren hazkundeari galga jartzeko deia egin dute Donostian. Amaitzeko Usoa Ostoalaza Pirinioetako Turreko erregina bihurtu da. Euskal Herria Irratiari dagokionez, titular nagusian, BSH-ko langileek lantokiaren defentsari eusten diote. Gaur betetzen dira 6 hilabete Eskirotzko lantokia itxiko zutela iragarri zutenetik. Protestak jarraitzen du lantokiaren atarian, kaleratze gutunak jasotzeko zain. Atzera kontaketa amaierara iritsi arte. 6 hilabete betetzen dira gaur BSH-ek Eskirotzko lantokia itxiko zutela iragarri zutenetik. Eskirotzeko BSH lantegiaren sarrerak blokeatu dituzte su barrikada batekin. Langileek epeak luzatzeko eskatzen jarraitzen dute mobilizazio eta protesten bitartez. Eskuineko aldean, Goikoan, herri Sanferminak festarako prest. Plazan garatuko dute egitaraua. Bazkariak, bertso saioa, txikientzako antzerkia, pilota txapelketa, herri olinpiadak eta elektrotxarangak izango dira besteak beste. Behekoan,
Inigo Martinezen arabera, lurraldearentzako onuragarria izango den proiektu kulturala da Perrotx. Urralgoitiko Baiaran Andoain herrian dago Perrotx etxea. Etxea eskuratu, proiektua diseinatu eta crowdfunding prozesu batean daude orain. Inigo Martinez proiektuaren bultzatzaileak azaldu du Metropoli Foralean. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu. Gaur, astelena, hodeiak gutxituz joango dira eta giro eguzkitsua nagusituko da denean. Goizean, oraindik ere hodeiak ikusiko ditugu, hainbat lekuetan, batez ere Kantauri isurialdean, baina orduek aurrera egin ahala desegin joango dira. Arratsaldea eguzkitsua izango da, zeruan goi-hodei batzuekin. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da eta maximoak igo egingo dira berriro ere, batez ere barnealdean, non 25 graduak gaindituko diren. Asteartean eguzkia izango da jaun eta jabe, eta temperatura are gehiago igoko da. Goizean goiz, barnealdeko bailara batzuetan behe-lainoa izango da, baina gainerakoan zerua oskarbi agertuko da egun osoan. Temperatura 25 gradu ingurura iritsiko da kostaldean eta 30 gradura barnealdean. Araba eta Nafarroa hegoaldean 30 graduak ere gaindituko dira. Haizea ahul ibiliko da eta eguerditik aurrera brisa sartuko da. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Leire Errandonearekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egunon, ongi. Zekere bai? Bai, oso ongi, mila esker. Bueno, esan dugun bezala, lehen aurkezpenean Minaberri itzulpen beka irabazi duzu, ezta? Bigarren edizioa dela. Hori da. Eta, bueno, zertan datza Minaberri beka, kontatu iguzu pixka bat? Espalimana izuker hori antolatzen duten bigarren urtea da, eta, nolabait bekan parte hartzeko baldintza nagusia edo da, 30 urtetik betikoa izatea, ze, deialdian helburua da nolabait itzultzaile, gaztiak, ez dakit, zein den, edo, hasi berria trebatzeko aukera izatea, eta hori, Eiziek eta Iruñeko Euskal Itzultzaile eta Zuzentzaileen elkarteak eta Iruñeko udalak elkarlanean antolatzen dute, eta horixe, erran bezala, eta oinarri garrantzitsuenetako bat da, bekarako aukeratzen den horrek edo, gazte literaturako lan bat itzultzen duela. Eta kontatu guzu pixka bat zure inguruan, aurretik aurrelako zerbait idatzi duzu, ez, zergatik erabaki zenuen honetan parte hartzea? Eta gainera baldintzetako bat da, lehenago itzulpen lehiaketetan eta saritua ez izatea, eta nire kasuan gainera lehenbizik balia zen olako deialdi batera aurkezten nintzena. Eta hori batez ere aurkeztu nintzen, ze, lehenago bekan oinarri garrantzitsuenetako bat ez dut esplikatu, eta da, itzulpen prozesuan, nire kasuan laguntzaile izanen dut, Xabier Olarra, mentore edo deitzen zaio figura horri,
eta zera, nolabait itzulpen prozesuan betekotu gidari lanak naiz eta nik itzulpena nik egin behar izan, hori zuzenketak, ekarpenak eta berak eginen dizkit. Eta horixe. Eta prozesua nolakoa izan da, noiz hasi zen eta nola joan da? Bueno, guanikan hasi berritan nago, itzulpen lanean, deialdi hau erranen nuke apirila hasieran edo martxoan egin zela, eta olako deialditan normalean aurkeztu nahi izan ezkero lagin bat itzuli behar duzu, sarian edo paratzen dute parte hartu nahi duen edo zinen eskura, zaten da, hori, liburuan, itzuli beharreko liburua dozena bat horri edo, eta horixe, hasi nintzen probatu, pentsatuz probatuko dut, eta ateratzen den zerbait hola txukuna eta uste hasi nintzen itzultzen, eta nahiko konforme gelditu nintzen emaitzakin edo, eta biali nun pentsatuz, tokatzen baldin tokatu eta horixe, epaimahaiari gustatu edo, balekoa iruditu, eta horixe, guantxe, itzulpen prozesuan murgiltzen edo erranen genuke. Bai. Eta espero zenuen zurea hautatzea? Ez, egia erran, aurkeztian ez, beti izaten da aukera, hautatua izateko, bino ez, egia erran, ariketa gisa edo hartu duen, ni lanbidez, berriako zuzentzaile eta itzultzailea naiz, berriako euskara taldean aritzen naiz, batez ere oain arte prentsa itzuli izan dut. Literaturakin, ez? Eta hori ez nuen, egin nola erran, burutan pentsatu segura aukeratuko naute, edo ez bertzerik gabe, ariketa bat izan zen, eta tokatu da, guztik trebatzeko. Eta badakizu pixkat zeintzuk izan diren epaimahaiaren irizpideak? Badakit epaimahaian, ebazpentsua edo prentsan aterizen hori irakurri dut, eta, aipatzen zutena zen, itzulpenan zuzentasuna alde batetik, eta bertzetik jatorrizko testuak intzun fideltasuna, edo nik itzuli barreko liburua, da, frantses idazle baten lana da, eta psikologo bat du protagonista. Eta justo itzuli barreko lagin hortan, psikologo horren saio bat agertzen zen, eta 10 alaba batzuk, eta nolabait hori aipatzen zuten, elkarrizketa edo, zati hortan agertzen zen hori, sinesgarria ikentzela euskaraz, eta nolabait funtzionatzen zula. Eta orduan, horixe. Pentsatzen dut ikusi dutela, seguro hobetzeko 1000 gauza ere ikusi dizketela testuari, baina oinarritxo bat edo badagoela, hortik lan inalizateko eta hobetzeko, eta horixe. Eta horrelako testu bat itzultzerakoan, zer hartu behar da kontutan? Seguraski, mendikan urte betera, erantzuna hitzez osatu bat da beratxagoa emanen zutzen, ni ere ikasten ari naiz, nik uste edozin itzulpeni aplikatzen altzaion gauza bat dela, lortu behar duzu jatorrizko testuakin leiala izatea, eta jatorrizko testuan jartzen ez ematen euskaraz, baina aldi berean gai izan behar duzu aski urruntzeko jatorrizko testutik, testua ere ez, zure hizkuntzan edo ari zaren hizkuntza horretan natural izateko da natural gertatzeko bai. Eta gero, itzulpena eginda dagoenean, Txalaparta argitaletxeak argitaratuko du, ezta? Noiz izango da hau, eta nola
zer nolako pausoak geratzen dira momentu horretarako? Bueno, bai, txalapartak argitaratuko du, erranduzun bezala, uste dut beranduenez 2026ko abenduan, eta, bueno, ni guain, itzultzen arituko naiz Xabier Olarren laguntzaz eta mentoretza horrekin, eta guretzako epe muga da 2026ko ekaina, ze orduan entregatu beharko diogu testua txalapartari. Eta horixe. Eta zure mentoriarekin, ez dakit, markatu dituzu data batzuk edo nola moldatuko zarete? Bueno, bekan, deialdian oinarriak berak edo zehazten du egin behar ditugula 7 saio 2 ordukoak. Itzulpen prozesuak irauten duen bitartean eta tarte horretan bertzelako harremana ez, mailez eta barri izanen dugula. Eta orduan, horixe, nahiko harreman konstantia eta gero azkenean kalkulatzea egunean edo hastian zenbat horri egin behar diren eta horrela xe. Eta momentuz nola ikusten duzu lana, zaila? Bueno, ez da erraxa inondik ere, eta erran bezala ez du teleskap. Baina, zorionez mentorian helduleko hor dago, eta egia erran gustora ari naiz, eta lanbidea dut, itzulpena eta zuzenketa, eta orduan gustuko tokian ari gara, nola baita errateko, ezin kexatu. Eta zer da itzulpena espero duzuna? Itzulpen prozesuaz beraz edo testuaz, ez dakit. Adibidez, lagina itzuli nunean eta aukera izan nuen liburua eskuratzeko eta pixko bat ikusteko zeri buruz zen eta egiarran, erakargarria intzitzaidan zigitzen zait. Testu polita dela, erran nuke, 2018ko edo 2016koa dela liburua, bino, badu aktualidadea eta egitzen zait gaur egungo, Euskal Herriko nerabe batentzat ere adierazgarria egiten dela. Eta, batzu gero itzulpenakin justuago lotuta, hitz joku desente eta humoriaren abaritzen da. Eta, erronka bat edo zailtasun bat da hori itzuli barri izatea, baina, horrek ere egiten du erakargarri eta lortzen baldin badugu testuak euskaraz funtzionatzea, ezin hobeki. Eta ikasketa moduan, zer da espero duzuna eskuratzea? Batetik eskarmentua edo pixko bat bertze itzulpen mota bat, literatura itzulpena zer den ikusi, ze implikatzen du, gero liburu bat itzultzeko prozesuko etapak, nola funtzionatzen duen prozesu horrek guztiak, eta hori zen, pausoz pauso, lehenbiziko horri joan, eta gero-gerokoak. Eta uste duzu zure ohiko bidean lagungarri izango zaizula? Dudarik gabe. Azkenean nolabait burua entrenatzea edo, arazoak, jatorrizko testuak planteatzen dizkizun arazoak konpondu barri izatea horrek, eskatzen dizu, imaginazioa eta hori, eta baliabideak ateitzea ez duzun lekutik, ikastea, eta hori, eguneroko lanian ere tokatzen zaigu etengabe egitea, dudik gabe bai. Eta, ia bukatzeko, nola ikusten duzu itzulpen gintzan zure burua etorkizunean? Galderari iskin eginen diot, ze, ez dakit, momentuz hau etorri da, eta guain heldu den urteko ekaina arte hau izanen dut buruan, eta gero, ez dakit, ez dut ambiziorik edo ez dut pentsatzen, honen ondotik bertze ezagitze liburu itzuliko dut, edo ez, pauso, eta hori ikasteko aukera zoragarria hau aprobetxatu albezin bertze, eta hori pauso, poliki ikusiko duzu.
Bai, hori da. Eta, bueno, Leire, ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan? Bueno, ez bereziki, ez dakit, lortzen dugun, ez, liburu, bueno, polita eta euskaraz funtzionatzen duen zerbait argitaratzea, eta jendea animatzeko moduan gero irakurtzera. Bueno, Leire, zuri eskerrak eman gurekin konektatzeagatik, eta, bueno, zorionak ere beka eskuratzeagatik, eta ea zer modu zuaten den prozesua. Eskerrik asko zuri. Bueno, ondo segi, agor. Bai, aio. Gaurtik aurrera erabilgarri egongo den Baztango garbiguneko inaugurazioan egon gara, eta bertan irudi batzuk atera ditugu eta baita elkarrizketa batzuk egin ditugu. Beraz, honekin bukatuko dugu gaurko saioa. Bihar arte. Gaur ekainak 16 hasi da funtzionatzen Baztango garbigune berria Iruritan, herritarren hondakin bereixiak eta volumen handikoak bereizteko aukera emanen duena. Baztango udalak sustatu du proiektu hau eta Nafarroko Gobernuak eta MRR funtsak finantzatu dute. 700.000 euro baino gehiagoko inbertsioarekin. Zehazki, Nafarroko hondakinen partzuergoak 142 ordaindu du, Nafarroko hondakinen funtsek 128 eta transizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioaren funtsek 133. Pasaden astean inauguratu zuten garbigunea eta ekitaldian parte hartu zuten Mariano Iribarren Baztango alkateordea Jose Maria Ierdi landagarapen eta ingurumen kontseilaria eta Fernando Mendoza hondakin partzuergoko gerenteak. Horrez gain, bertan izan ziren Baztango zinpeko alkateak, udaleko hautetxeak, zenbait mankomunitateko lehendakari eta teknikariak eta gobernuko ordezkariak. Biziklapen lan horretan edo, gauzak askoz ere errexago egiteko modu bat. Azkenean ordutegi bat izan behar dugu, nahiko ordutegi zabala, goiz eta txaldez, larun bat goizetan ere 10 segunetatik behin, eta, bueno, dena ongi sailkatzeko modu egoki bat izan daitekela, eta herritarrei zailtasun handiak sortu gabe. Aurrezkoaren ondotik zinta mozteko ekitaldi simboliko egin zuten eta Miren Meoki Baztango hondakinen teknikariaren eskutik instalazioak bisitatzeko aukera izan zuten. Bueno, pues badugu infrastruktura bat orai, jendeak nahi duenean bere voluminosoa, bere hondakin voluminosoak eta hondakin bereziek ekarri alizeteko, atenditu egonen den infrastruktura bat, eta nik uste dut unek aukera manen dakun gure birziklapen tasak handitzeko, biltzen dugun kantidadea handitzeko eta biltzen dugun hoi ahalik eta hobekien beresi eta berrera biltzeko baita ere. Herritarrei zen mezu bidaliko zenieke? Pues herritarrei eran behar diet hemen dutela egitura berri hau, lan handia suposatu den egitura bat dela eta denen artean saiatu behar garela ongi mantentzen. Hemen egonen garela traste handi horiek biltzeko, hondakin berezi horiek biltzeko eta favorez kontenedore puntuetan ez uzteko eta favorez udaleko bideak ez diren, edo udalak eskaintzen dituen bideak ez diren bertzein hori ez mateko. Horrek arazoak sortzen dazkiguleko. Garbigune hau irekita egonen da astelen, astearte eta hortzegunetan eta ekainaren 28tik aintzinera txandaka larunbatetan, batean bai eta hurrengoan ez. Astelen eta asteartetan goizeko 8tik ordubitara arituko dira eta hortzegunetan 12:30tik 7:30 eta larunbatetan 8tik ordu bat aterditara. Udaleko langilek kudeatuko dute garbigunea eta etxeko hondakin berexiak, volumen handikoak eta gailu elektriko eta elektronikoetako hondakinak bilduko dituzte. Bertzen artean, nabarmendu dutenez, hondakin horiek zailenak dira behar bezala kudeatzeko. Hortaz, garbigunea etxeko eta antzeko hondakin berexiak biltzeko zentro selektibo gisa jarri da herritarren eskura. Birziklatu, berrerabili, edota balioztatu daitezken materialak uzteko aukera izan dezaten. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.